Martin Poxpolli Nabarkazarrekin konejoa dirudi bere bizarrakin, bere herrin bizi izan. Oso ospetsua zen, txiki xamarra zalako, eta bihurria, eta ez zuen asko aintzako sartzen bere esana. Eta garai hartan, zibiltzan danak, baina mundu osoan garila nola lortu. Pertsonek ezekiten nola arraio ekarri garila behaien etxeta, eta ezin zuten arekin erein da ezerrein, eta hogi txuririk ez zuen jaten. Ze garai hartan, garila oso ondo moldatzen zuten basa jaunek. Baina basa jaunak, haundi askuak zian. Pertsona bat, baina 3 aldiz haundiua igual. Dan, goiti bera, hilez josita zianak. Eta indarra behaiek zakaten ikaragarria. Eta pertsona betzian gehiagik hurbiltzen basa jaunen gana. Baina, hogi txurila nahi, garila nahi, eta beti aizien herritar guztik elkarrekin bilduta izketan, nola arraio, lortu basa jaunei garila hartzia. Urti ahun, urti egitorri, eta etzan ezer egiten. Eta behin, gure Martin Poxpolli Nabarkazarrekin konejo dirudi bere bizarrakin, han agertu zen, biltzar harta, eta esan zuen. Aizue, nik ekarrikoet, garila honea. Eta herritar guzti, Martin, motel, ara, zuaz etxea eta ari gaukiko zu zeina. Kaska horrek, zein biezu bazaren artian, jango zaitu, Eta Martin, kopetilun, amorrazita, esan zuen, ba ez, ikusiko zuen nola lortuko eten garila, hone ekartzia. Herritarrak harrituta gatu zian. Eta gero batek aletu zuen, nola ekarri bezu? Ez tezu jakingo, baina nik ekarriko etonea. Bai hoxe, gaur arratsaleko hementsi izangoa. Eta Martin, bisik etxea guntzan. Eta nik ez dakit zeinen bota handi jantzi zituen. Teit, bera atxonanak, ozeina izango zebilen, ikerrizko bota handik ibiltzekore, makalazko zebilen. Hankaltxa eta ezin pausek ondo eman. Baina ezue, zer dan, zerbaiten gogo eokitzia, bantxe juntzan. Sartu zan basoa. Tepi, tapa, altzu moduan emate zituen. Pausuak, tepi, tapa. Pasasun belardi bat. Eta gero basa jaunen basuan sartu zan. Uaia basa jaunen erreinua zan da argibili garrazeon. Eta pare, arna sartzekore nahiko lantzula hurbildu zan basa jaun ingurua. Eta ikusi zituen. Horiek zian gizon puskak. Eta nahi zian galburuak jaso eta pila egiten. Han bazion garila. Bueno, nahi aina zion. Eta Martinek gari guztienek ikusita. Beginek irten bidarrian jarri zitzaizkion. Baina gero, baretu zan. Eta bere jakinduri eta bere maltzurkeri ateazun. Isilik, txep, basa jaun handiaien aurrian giatu zan. Eta esan ziren. Ara, ni Martin naiz, eta zuek hemen landa lan zabiltzate, eta atxeden hartzeko proposamen bat ingo izuet. Ara, zuek indako galburun pila hoik, gainetik saltatzen apostu ingo dugu. Ta basa jaun batek danetala hundina esan zion. Baina, zuk gizon kaskajo bat izanik, nola usartzen zehalako apostu egiten. Guk horri saltu eikearri onden goio, zuek ezingo zu ez da erditi pasare. Eta Martin esan zuen, baina ni ba naiz, pertsonen artean norbait saltuak egiten, oso nan naiz. Baina gozat ingo dugu. Zuek izan zaitezte aurrena saltatzen.
Nik ikusi ingoet nola zabiltzaten, eta azkena nik ingoet. Zer iritzen zaizue? Eta Basa jauna pentsatu zuen, ez dago eski, hartaka atxede pixat hartuko dut, eta parpuskate ingo deu, Martinen kontua ez aldala, eta Basa jauna hondi guztik, bai hoxe, parrako gote ingo deu, gizon kaskaju horrekin. Eta Basa jaunak, antxe pila batzukin azauzkaten gari jakinetako pila horien aurrean jarri, 2 pauso atzea eman, eta zup, jixapale. Gainetik saltatzen zuen, dotore asko. Zup, xapua. Danak pasazian, zeini baina zeini dotorego salto inda. Azkenekoa gure Martin. Bota handia ekin. Atzea xamar juntzan. Ta altzu moduan eman zituen pauso batzuk korrikain agian edo, baldar, dimbla, eta imintzilua intzun, antxe gari pila harta gainetik saltatu behartzula baino, plasta, erdinero izan. Eta bitartian, Martinek, gari aleanek, bota barruan sartu zitxun, eta gero anatea zan, Arrazoi dezue Basa jaunak, esan ez. Zuek Ikearri honak zeate saltu egiten da, ara, zeingo deu ba? Urrungo batian egia, hobeto prestatu etortzen ezen da, ondo izan? Basa jaun guztik bitartian, Noski ba, ze pentsatu zen duen, saltu ingo zen dula, gu baina beto Eta antxeatu zian par batian. Martin bitartean, hola eutxiz bere nahiai, baina itxura ginez, poliki eta pausok altzun txukunen ginez, urrundu intzan Basa jaun aietatik. Ta gero, basuan sartu zanean, oso urruti zudenian, altzun bizkorren ahuntzan, ez edin, ez entzatu. Enteatu zein izan zen bere maltzurkeia, eta korrika bazio joan, eta belarde arte iritsi zanean, sumatu zuen, zalaparta. Zehaidanean, Basa jaunen artean, haundina zana, pentsak urrutzi behizun. Eta gero lagune izan omen ziren. Aizue, zalda oso gauza xelebria gertatu, gari pila hortan eroi da, eta geho, bota handia haiek ez ditu usturein, lapurtu dugu, zerri horrek, jata akatu bihar deu. Eta orduan, Basa jaun guzti jata Martinen atzetik abitu zian, eta noskeen handia zian, bidan, korrik abituz lurrare dardarka jarri zuela. Eta Martinek ikusi zituen atze bidatuz, hemen dia, eta altzun bezala beste bota handioekin, altzun bezalako pausuak emanez, sartu zen behaien basoa. Eta Basa jaunak muga hoxe zuten, etzien sartzen pertsonen basuan, eta bazpare, Basa jaun handinak, hartu zuen labana bat eta bidali zio Martinik, baina Martinek iskin intzun eta libratu zen. Eta gero, ahaltzun bezala herria jaitsi zen. Herritar guztik harritu daiatu zen. Martin hemen dala! Ze, Martin, ze kontatzen zuta? Oaindik ez dizut ez esango. Herriko plaza hongo gea. Eta herritar guztik beratzetik. Eta herriko plazan, koska batien esi zen, eta bere bota handi horiek atea zituen, irauli eta gari ale pila bat ekarri zituen herriko plaza. Eta orduan, herritarrak ikusi zuenean gari pila haiek, haien poza eder hartu zuten, Martin goraipatu zuten, eta gorde zituzten oso ondo gari ali haiek. Eta horrengo udazkenian, erein omen zituzten. Eta geroztik, pixkanaka, munduan barrena zabaldu omen zan. Eta horrexegatik, gaur egun, gari jateko aukera daukagu. Eta alabazan edo espazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila, zure herriko plazan.